Kaixo, hemen daukagun funtzio arrazionalaren adierazpen grafikoa egiteragoaz. Horretarako lehenengo pausua da definizio eremua zehaztea. Orduan, definizio eremua zehazteko aurkituko ditugu izendatzailea 0 egiten dituzten balioak. X berbik amasei berdin 0 egiten dugu eta ikusten dugu xak ematen duela plus minus lau. Beraz, definizio eremua izango da R osoa ken plus minus lau balioak. Vale? Jarraitzen dugu, bigarren pausua izango litzateke asintotak kalkulatzea, eta hasten gara beti asintota vertikalekin. Asintota vertikalak bilatuko ditugu definizio eremutik atera ditugun balio hauetan, eta ez beste inon. Orduan, hasiko gara lehenengo eta ben minus laurekin. Orduan, hartzen dugu funtzioa eta kalkulatzen dugu bere limitea x minus laura doanean. Eta ikusten duzuen bezala ematen du minus lau zati 0. Hau izango litzateke k zati 0 motako indeterminazioa. Hau gertatzen denean, badakigu asintota vertikala daukagula. K zati 0 ematen badu, asintota vertikala dago. Orduan, irudikatzen dugu grafikoan, minus lauan, irudikatzen dugu asintota vertikala marra etenen bidez. Eta adierazten dugu, asintota vertikala dela. Orduan, orain zer egin behar dugu, albo-limiteak kalkulatu behar ditugu. Zenik jakin behar dut funtzioa asintotara hurbiltzen danean, disparatuko dan plus infinitorantza edo minus infinitorantza. Eta jakin behar dut, zein izango dan joera, bai eskumatik, zein eskerretik. Horregaitik kalkulatzen ditugu albo-limiteak. Orduan begira, minus lauren eskerretik hurbiltzen garenean hartzen baldin badugu oso hurbil dagoen balio bat, adibidez minus lau koma 00 bat, oda eskerretik hurbiltzen manaz, minus lau koma 0 bat, 00 bat egongo litzateke betik. Eta eskumatik minus iru koma bederatzi eskumatik. Orduan, ordezkatzen baldin badot minus lau koma 00 bat, hemen garrantzitsuena ez da jakitea zein izango dan emaitz zehatza, badakit joera izango dela infinitorantza joatea. Hemen garrantzitsuena da jakitea plus edo minus infinito izango dan. Orduan, ordezkatzen baldin badugu zenbaki hau zenbakitzailean argi eta garbi emango du negatiboa. Baina izendatzailean emango du plus, minus, zati plus, minus. Orduan, horrek esan nahi du minus lauren eskerretik minus infinitorantza goazela. Orduan, minus lauren eskerretik alde honetatik minus infinitorantza baldin badoa gezia berantza irudikatu behar dut. Zer gertatzen da eskumatik? Begira, zenbaki hau, balio hau ordezkatzen baldin badu zenbakitzailean negatiboa ematen du. Baina izendatzailean ere bai, orduan minus, zati minus, plus. Beraz, eskumatik gezia gora. Bagoaz orain, plus laurekin, hau zan beste asintota vertikal posiblea. Eta bada, begira, ordezkatzen dugu funtzioan eta ematen du lau zati 0. K zati 0 motako indeterminazioa berriro. Beraz, hemen ere asintota vertikala dago. Orduan, irudikatzen dugu asintota vertikala, x berdin lau zuzena, irudikatzen dugu marra etenen bidez, eta identifikatzen dugu asintota. Eta orain, kalkulatzen ditugu albo-limiteak. Lauren eskerretik hurbiltzen baldin bagara, balio posible bat izan zitekeen 3,bederatzi, eta lauren eskumatik hurbiltzen baldin bagara, balio posible bat da 4,00 bat. Orduan, ordezkatzerakoan, limite hauek, albo-limite hauek kalkulatzerakoan ikusten duzu ematen duela eskerretik minus infinito eta eskumatik plus infinito. Orduan, eskerretik beruntz egiten dugu gezia eta eskumatik goruntz egiten dugu gezia. Oraingoaz, asintota horizontalak kalkulatzera hurrengo diapositiban. Asintota horizontalak aurkitzeko kalkulatzeko egin behar duguna da funtzioaren limitea kalkulatu infinitoan. Eta asintota horizontalak izaten direnez infinitoan eta minus infinitoan ematen diren joerak, printzipioz ondo egiteko egin beharko genduan azan plus infinitoan eta minus infinitoan kalkulatu, bietan, Naiz eta aldez aurretik jakin edo ikusi gauza bera eman behar duela. Baina jartzen dugu eta horrela dana ondo adierazita dago. Orduan begira, zer gertatzen da hemen infinitoan? Zenbakitzailearen maila txikiagoa dela izendatzailearena baino, orduan badakigu 0 eman behar duela. Eta minus infinitoan ere, argi ikusten da, egoera ez dela aldatzen, orduan 0 ere eman behar du, Orduan badakigu asintota horizontala dagoela, i berdin 0 zuzenean, Orduan, orain jakin behar duguna da asintota horizontalaren gainetik edo azpitik joango dan funtzioa. Infinitoan, zein infinitoan egin behar dugu analizi hori. Orduan, infinitoan
jakiteko gainetik edo azpitik doan, egingo duguna izango da ordezkatuko dugu oso handia dan balio bat, infinitotik hurbil dagoen balio bat, adibidez 1000, bai? 1000 ordezkatuko dugu funtzioan. Eta ikusten hori egiten badozue, kalkulagailuarekin ikusiko dozue ematen duela 0,0000 bat edo ez dakizen bat. Bueno, balio hori zerotik oso hurbil dago, baina dago zerotik oso hurbil, baina gaineko partetik, bai? Plus 0,000 hemendik dago zeroren gainetik. Orduan horrek esan nahi du plus infinitoan, eta zergaitik plus infinitoan? 1000 plus 1000 ordezkatu dugulako gainetik joango da funtzioa, bale? Minus infinitoan, hartu beharko dugu minus infinitotik hurbil dagoen balio bat, adibidez minus 1000. Ordezkatzen dugu funtzioan, eta ikusiko dozu ematen duela minus 0,0000 ez dakitzen bat. Orduan, minus 0,000 hori egongo da zerotik oso hurbil, baina azpitik. Orduan horrek esan nahi du minus infinitoan funtzioa azpitik doala. Hurrengo pausua izango litzateke ebaketa puntuak kalkulatzea. Eta funtzio honetan ebaketa puntu bakarra dago, 0,0 puntuan, hemen dago, bai? Eta orain, laugarren pausua izango da puntu singularrak kalkulatzea, hurrengo diapositiban egiten dugu. Puntu singularrak kalkulatzeko egin behar duguna da deribatua berdin 0. Orduan, lehenengo eta behin funtzioa deribatu behar dugu. Hemen daukazue funtzioaren deribatua, eta, pixka bat gehiago garatuta hemen. Orduan, hau berdin 0 egiten dugunean, zer gertatzen da, izendatzailea pasatzen dugula beste aldera biderkatzen. Eta bider 0 egiterakoan, hau dana galtzen da. Orduan, geratzen zaigu minus x berbi ken 16 berdin 0. Minus x berbi hori beste aldera pasatzerakoan, geratzen zaigu minus 16 berdin x berbi. Hau ezinezkoa da. Orduan, zer esan nahi du horrek? Ez dagoela puntu singularrik. Orduan, taula hau egiten dugunean, monotonia aztertzeko egiten dugun taula honetan, ezingo ditugu puntu singularrik jarri beharko ditugun puntu bakarrak izango dira aurreko ataletan kalkulatutako asintota vertikalak. Orduan, orain egingo duguna izango da aztertuko dugu deribatuaren zeinua tarte bakoitzean. Orduan, imaginatu minus lau baino txikiagoa dan balio bat, adibidez minus bost. Minus bost hori ordezkatzen baldin badozue. Deribatuan, ikusiko dozue deribatuaren emaitza ematen duela negatiboa. Horrek esan nahi du tarte honetan dauden puntuetan funtzioak joera beherakorra daukala. Minus lau eta lau artean dagoen balio bat hartzen baldin badugu, adibidez 0, eta ordezkatzen baldin badugu hemen, ikusiko dozue ere bai balioa izango dela negatiboa. Orduan, tarte honetan ere funtzioak joera beherakorra dauka. Eta azkenik lau baino handiagoa diren balioekin gauza bera gertatzen da, deribatuak ematen du negatibo, eta orduan funtzioa beherakorra da. Orduan, beherakortasunari buruz hitz egiten dugunean, esango dugu beherakorra dela minus infinitotik minus laura, minus lautik laura, eta lautik infinitora. Eta orduan, orain, heldu da momentua ja grafikoan funtzioa irudikatzeko. Kontua da grafikoan bakarrik daukagula. Gesiak, hau da, limiten gesiak, eta ebaketa puntu bakarra. Orduan, nik uste dut kasu honetan, funtzio hau pixkat ganoraz irudikatzeko ez daukagula informazio nahikorik. Eta iruditzen zait beharrezkoa balio taula bat egitea eta puntu batzuk kalkulatzea. Orduan, hemen daukazue balio taula eginda, eta honek dira kalkulatu ditudan puntuak. Minus bi, hau da, minus bi egongo litzateke hemen eta bi hemen, 3,5 egongo litzateke gutxi gora bera hemetik eta minus 3,5 hemendik, hau da, hemen daukagu. Eta 4,5 minus 4,5 puntua, 4,5 hemen dago, orduan, hau puntua izango litzateke eta hau zen, bai? Orduan orain, marraztuko dugu funtzioa. Orduan, egin behar duguna da, lotu behar dugu grafikoan ikusten ditugun gauza guztiak, baina hasi behar gara eskerretik eskumarantza. Orduan, nik eskerrean kokatzen baldin manaz, aurkitzen dudan lehenengo irudia da gesi hau. Eskumarantza jarraitzen badot, hurrengo irudia izango litzateke puntu hau. Orduan, lotuko dut gesia puntuarekin, eta joango nazu hurrengo irudira izango dela beko gesi hau. Jarraitzen badugu eskumarantza, topo egiten dugu gesi honekin. Eta pixka bat eskumarantza egiten badugu, aurkitzen dugu puntu hau. Gero hau, gero hau, gero hau, gero hau, eta azkenik berriro ere gesi honetara. Orduan hori da nik egingo dudan bidea orain.
Jeisten dut bera, gero puntu honetara, gero 0tik pasatzen gara, gero beste puntu honetara, eta berantza, gutxi gora bera. Eta azkenik, geratzen zaigu gezi hau, lotu behar dugu puntu honekin, eta puntu hau beste gezi honekin. Eta hau izango litzateke funtzioa.